Bueno, Maili leku politxa da hau, bai hausnartzeko, berbaitzeko, elkarrezketetarako. Bai. Gaur hausnartzea tokatzen da, gizartean inguruan. Geroz eta konplexuagoa dela esaten dugu, ez dakitzuk zela ikusten duzun, zuretzako ze ezaugarri ditu egungo gizarteak? Jo, betxu, nire ustez, gaurko gizartea da, Sigmund Baumanek deskribau zeban abioi aura bezala, ez? Eske, galdera bintzostasunean unibertsitateko apuntien akorda unitzen eta esaldi bat grabauta gelditzun jatena orduan, ez? Esate zebana, la nuestra es una experiencia semejante a los pasajeros de un avión que a gran altura descubren que no hay nadie en la cabina. Eta ni ordutik, benetan hola sentidu izan naizela. Hau da, abioi baten barruan baldimanengo bezala, eta badakit abioi hori momentun baten, txokaumia dela edo lurran jobia da bela, eta garela danokor, abioian zein ez dakigula, ez? Hortaz, badakigu zein dan gure helmuga, baina ez dugu eitzen ezer horri aurre eitzeko edo zela da? Bai, nire ustez, danok dakigu abioi hori noiz baitzen, txokaumia dela, baina preokupau biharrian, ez dakit, beste pilotoik dagoen, edo baten bat hori pilotatzeko gai dan, edo zein leiken hausnartez preokupau biharrian, garela danok biznesera edo pasatzeko desiatzen, ez? Akorda beretzen dozta, hau Snowpiercer pelikulia, nola gizaterixa desagertudan eta gelditzen dien pertsona denak tren baten doiatzen mundoi bueltak ematen etengabe, eta tren hori dago lehenengo, bigarren da hirugarren mailan banatuta, ez? Noski lehenengo mailan dago askoz jende gutxi hau, eta hirugarren mailan edo klasean pilatzen da jende gehixen da. Jendia beti dago, ez? Aurreneko mailetara pasau nahi xan, abioian sentitzen dut gu hola garela, hau da. Badakigu lurra jo bieula eta alatabe, gabi saiatzen, lurra jo bieula aldimot, Ni dut aurreko horret, biznesera pasau, hor ze dagoen, ez? Danon ongizatia bilatu beharrean, individualismoa gai lehentzen da. Bai, nire ustez, nik sentitzen dut oso gizarte individualian bizigala. Egixabe bai, gizabanakuok gala gure denbore eta gure denborian frutu, ez? Momentu honetan olako baldin magabe, testu inguru historikoak eta gertaerek bere zer ikusi jaukiko dabe, baina uste dut kolektibo edo talde kontzientzia hori guztiz galdu edo behintzat diluidu indala eta dano goia zela geurera, ez? Saldu dozkuela hainbeste, behin bizi behar baldin baga, probetxa mila da, eta carpe diem, eta zure eskubidiak, eta zure zuk nahi dozuna, eta autorrealiza usaitxe, ez? Eta dana mensaje oso individualistak, eta hori ezur muñetaraino sartu jaula, eta orduan garela, behin bakarri bizi behar naiz, orduan nire dutena da, aldan da geixen disfrutau, eta geixegi komplikatzeke, ez? Edo geixegi sartzeke rebindikazioetan, edo geixegi sartzeke borroka desberdinetan. Badakigu zeintzuk dian helburuak, zeintzuk dian erronkak, baina emoten da benez ez gauz prest, ez? Gure privilegio horrei uko itxeko. Hori da, hori da klabia. Ez gare prest gure privilegioei uko itxeko. Klaro, gure belaunaldixa eta jaio izan ga, oparotasun baten, ez? Igual gure gurasuen edo gure aitona monen belaunaldixai esker, gu denbora errezetan ero jaio izan ga. Ez dut uste inok gure inguruan behintzat bizitza bereziki zaila aukidabenik zentzu horretan, zentzu materialian edo. Orduan, oitxuga etxe bakoitzian 3-4 kotxe egotera, oporretara ez bakarriku da, baizik eta urtean 2 aldiz eta subidanetan kanpora jutera, eta behitxu zemerke 10 euro gaitxik junzeinke Kanariar uartetara, eta pixkat oitxuga bizitza erritmo horretara, eta telefonon egia 2 urte dauzka eta gaizkia bila beste bat erozikot, eta erropak, eta dana konsumoa, eta dana pentsauaz horrik ez ebala amaiera ikeukiko, ez? Ni gero eta gehiago ikusten dutena da hori, gaztetan pentsatzen baldin bane, nire bizitzan, nire gurasuenan antzerakoa izango zala, uste dut hori, mito hori jauzi jatela, edo ikusten dutela, igual garai zailagoak datozela guretako. Koronavirusan krisisa eta gero argi gabiz ikusten zeda bilen pasatzen, ez? Gasolinia oso garesti, gaza, elikagaien krisisa, eta ematen dago badatorrela zehose gizartia oindio gehiago zatitxuko dabena asko daukenen eta oso gutxi daukenen artian, ez? Eta erdiko klase hori desagertzen jongo dala ero alde batera eta ero bestera. Eta uste dut gutxien daukenen aldera jongo dala.
nire ustez kontzientega egin biako ginuen sakrifizioena, ez? Badano dakigu gutxi hau konsumidu biako ginuala, garraio publikoa hartu biako ginuala kotxe partikularran ordez, ez ginakiela joan biako burutik eta hanketara zara jantzita, baina itzen ditugu konpromiso itzen ditugu sakrifizio txiki horre, batzuk seguramente bai, baina beste askok seguru nago ezetz. Eta nire kasuan, nik ustot jende asko sentitzen dela estafauta ikusten duzulako benetan diferentzia edo benetan gauza hundixakin aldaben jendia ez dagoela ez ebezitzen, eta gero guri eskatzen dozkuela sakrifizio txiki horrek itxia. Eta nire ustez hori da oso diskurso neoliberala, da munduko arazo larrixenak badakigu zeintzuk dabizen sortzen, baina erak ez da konpondu bihar, ez? Bestiok konpondu bihau. Hau da, zuri esaten dutzue lanera autobusian juteko edo partekatzereko kotxia, baina gero kliman beste kongresu hori inzana, goi bilkura hori inzana, bakoitza bere jet pribauan juten da, edo bere jatian, edo auta bezeta esatuzua, Osea, zure jet pribau horren konsumoakin zenbat jende jun lehizkea bioian Kanariasera, ez? Orduan, jartzen gaitxue pixkat, elkarren aurka, ez? Elkarri begira, bai, zezu furgonetia daukazu eta azte bururo juteza Pirineotara, eta elkarren aurka jartzen gaitxue, eta gero, benetan da bizenak hor, egunero, atzera eta aurrera, eren abioi pribatuetan, ez? Horrek ezebe, orduan, kontzientzia badauko, baina amorru hori bebai, ez? Estafauta sentitzeana, benetan neurrixaka hartu aldaben jendia ez da bielako ez ebezitzen da, gero guri eskatzen dozkuelako, ez? Txikixo, gure artean begira jartzen gaitzuela esan duzu, hor daugakua, elkarri seinalau biharrian, elkar seinalau biharrian, hor zubixak eraikitzen eta ehuntzen? Nire ustez, zubixak eraiki biako inuzke hain zuzen, bai gure artean, ze eraldaketa ez da etorriko gora behiratzen bau eta saiatzen baga ez, oindio gora bigotzen, ez? Eraldaketa etorriko da nire ustez, zubi horizontalak eratzen baldin baditugu eta ikusten bau, beste leku batzutan zedabilen pasatzen, beste pertsona batzuk zetan dabitzen antzeko problematikei aurre itxeko, eta jartzen baga elkarri begira, baina zentzu eraikitzailean, ez? Ez beste zentzu kritiko, destruktibo horretan. Hemen gauz, landa eremutik oso gertu ikusten ditugu hortu, ikusten dugu animalixak, aberiak, ona gerturatzea bada pauso bat aurrera begira jartzeko? Bai, nire ustez, paradogikoa da, baina aurrera itxeko modua, garen puntuan da atzera itxia. Atzera itxia, ero bentsat, jo biako ginuke desaskundera, ez? Gogoratu biako ginuke nundi gatozen, zedan ezinbestekoa bizitzan, jana, ura, aterpia eta hotzik ez pasatzia, eta beste dana die, ez? Beste dana die, nola esango ginuke, ekstrakero, baina benetan esentziala dana hemen dago, ez? Eta hainbeste desitxuratu da dana eta relegadu bigarren plano batera benetan esentziala dana, ez? Jatia da como denbora galera bat, ez? Dana bideratu dugulako bizitza kontsumoan oinarritutako oziora, eta orduan benetan importantiak dien gauzak ahazten dabiz, eta nire ustez horrek berreskuratu imiako ginuke, baina ikusten dut hain zaila, bai, oitxugan bizimodu motiak inoin berriro bueltatzia hortara, ez? Justo lehen aipatzen otzen dola nabilen ikusten oin telebistan Downton Abbey izeneko telesai hori, kokatzen dana pixkat kontestu historiko horretan, ez? Inglaterra 1914 guztu dela, eta oindio bizirik dagoen mundu aristokratiko hori, ez? Nola bizidan ostentazio eta opulentzian, eta lan hainbarik beren eskubidea dalako gauzak heredatzen eta auta beste, eta nola bien agertzen, beste gizarte mota bat, ez? Eta aldaketa inevitablia da, baina jendia da, ondo bizidan jendia, ez dago prest sakrifizioak itxeko, ez dago prest bere bizitza estilo eder hori izan dena alde batera lagatzeko, baina ezinbestian lagabiako dau, ez? Eta ni sentitzen dut pixkat puntu horretan garela, oinarte bizi izan gala modu batera, eta gustau edo ez, gauza batzuk aldatu inbiako ditugula. Eta aldaketa horrek izango diela, hori beste modu baten ulertzia bizitza, beste modu baten konsumitzia, beste modu baten harremantzia, eta ez dela erreza izango, ze gure gurasoak eta aitona amonak, eta begual bizitza zail batetik bizitza hobi hau batera junzien, eta guk aldrebe ezin biako bidea. Emoten dago ezetz, baina berdin galdetuko zut. Itxaropentsua zara? Ez. Nahiko neuke izatia, baina, naiz optimista frustraua. Eta, bai, gustauko jaten optimista izatia,
baina, eta bueno, eta saiatzen naiz izaten, ez? Egisa da, igual oso drastika nabil izaten, baina badare esperientziak, badare kolektiboak, badare gizarte mugimenduak dabizenak honi aurre itzen, eta benetan, benetan badabitzenak gauzak beste modu batera itzen, baina ikusten dut, hainbeste jende esebez ez itzen, neu barne seguruenik, zaila itzen jatela itxaropentsu izatia, baina behitu, zubia, eraiki biako nik, zehozetan dabizen horrekin eta hobeto ezautu eta benetan sinistu, txiki asko elkartzen baldin baga eta benetan kontzientziatzen baldin baga, bioi hori lurra joko dabela, baina igual izango dela aterrizaje forzoso bat, baina aterrizauko dabela eta ez diela bian danak hilko. Oso ondo bai, holaxe bukatuko dugu, borobiltzen elkarrizketa, eta mila esker. Eskerrik asko zuei.